Abuztuak 28. eguna du gaur, astelena da eta Kataluniaren trantsizio juridikorako legedia dugu izpide, gaur egin baitute horren aurkezpena KUPek eta Junts Belsik. Gurean gaur berriz euskal preso politikoen etxeratzea eta Sara Majarenasen herriratzea aldarrikatu dituzte, kontu horiek eta gehiago segidan lerroburuetan. Izarrek Sara Majarenas Intxaurrondoko euskal preso politikoaren alabak ikasturtea Intxaurrondoko ikastolan hasteko eskubidea duela aldarrikatu dute hainbat irakaslek bulebarrean egindako agerraldian. Igande honetan manifestazioa egingo dute eguerdiko ordu bat erdian bulebarretik hasita. Hain justu bide horri bat adosteko eskatu du kalera dinamikak Bilboko aste nagusian egindako manifestazioan. Milaka lagunek bat egin dute euskal presoak etxeratzeko eskariarekin. Kataluniaren trantsiziorako legea eguerdian aurkeztu dute Junts Belsik eta KUPek. Urriaren bateko erreferenduma baino lehen onartuko dutela jakinaarazi dute. Hain justu erreferendumean independentziaren aldeko erabakia aterazkero, trantsizioa nola egin zehazten du lege horrek. Mariano Rajoy, Espainiako presidenteak berretsi du ez duela onartuko erreferenduma egiterik. Atentatuen kontra eta bakearen alde jendetza bildu da asteburuan Bartzelonako kaleetan. Espainiako erregeari txistu ozenak egin dizkiote armen salmentak babesteagatik. Askok berriz mosoak laudatu dituzte. Iruñean Joseba Asiron alkateak salestarren proiektua moldatzeko eskatu dio Nafarroako gobernuari. Pasaden ostiralean egindako agerraldian adierazi zuen plana zentzugabekeria dela eta hiriaren etorkizuna interes ekonomikoen gainetik jarri behar dela. Iaz Nafarroako erdialdean izandako sutearen mendieremua hasi da leheneratzen, berreskuratze lanek urtarriletik uztailera iraundute eta Nafarroako ingurumen arduradunek esan dutenez, emaitzak positiboak dira. Cácereseko Arroyo de la Luz herrian eta Bilabonan mobilizazioak egin dituzte Sofia Tatoren hilketa matxista gaitzesteko. Indarkeria matxista leporatuta, senarra atxilotuta du Guardia Zibilak eta gertatua ikertzen ari da. Juan Arribasek gaur eguerdian entregatu dizkio haurrak Guardia Zibilari arratsalderako zuen ezarria, epaiagindua betetzeko epemuga, iragan astean behin-behineko askatasuna lortu bazuen ere. Epaia bete badu ere, Ribasen aurkako bide judizialak jarraitu egingo du, hemendik aurrera Italiako justiziak egingo du haurren egoeraren jarraipena. Eibar eta Atletiken arteko derbian zuri-gorriak izan ziren garaile, Errealak aldiz bi partidak irabazi ondoren 6-6 puntu lortu ditu eta dinamika onean hasi du txapelketa. Alabesek galdu egin du Bartzelonaren aurka, Mesik 2 gol sartu ondoren eta asteburu honetan emakumezkoen Euskal Herriko Kopa ere jokatu dute, Erreala eta Atletikek eta zuri-gorriek lortu dute garaipena. Estropadetan berriz, Kontxako bandera jokatzeko zain dauden bitartean, gizonezkoetan Urdaibaik lortu du garaipena eta lehenengo postuan jarraitzen du atzetik Hondarribia duela. Emakumezkoetan aldiz, San Juan izan da txapeldun, Euskotren eta Gipuzkoako ligetan eta Ibaika bigarren geratu da. Datorren irailaren 7an hasiko dute ikasturtea Donostiako Intxaurrondo ikastolan, bertan du matrikula egina Izarrek Sara Majarenasen alabak, baina gaur gaurkoz ezin izango dute ikasturtea Donostian bertan hasi, Alcobendasen segitzen baitute, espetxe zuzendaritzaren menpean dagoen tutela etxe batean. Gaur irakasleek agerraldia egin dute eta eskakizun zehatza euren egoerari irtenbidea lehenbailen eman bartzaiola, eta beraz, ikasturtea Izarrek Donostian hasi behar duela. Ama alabak elkarrekin badaude ere, bizi duten egoera muturrekoa izaten jarraitzen du. Hemendik 250 kilometrotara, arrotza zaion hizkuntza batean ikasi behar du, anonimatuan bizitzera behartuta daude, eta aitona monen eta senidetik oso urruti. Gu, irakaskuntzako adituak garen aldetik, babesgaldetasun osoa duen egoera horrek, hiru urteko haur baten gain izan dezaken eragin psikopedagogikoaren bilakaera eskasa eta arazoak ekarri ditzazkela salatu nahi dugu. Horrez gain, jakin badakigu Izarren amak, Sarak, aspaldi beteak zituela bere ezarri zitzaizkion zigorraren 3 laurdenak. Beraz, baldintzapeko askatasuna erdiesteko baldintzak betetzen dituela. Horregatik, guztiagatik, agiri hau sinatzen dugun irakasleok,
eta hemen bildu geran irakasleok, sararen berehalako askatasuna eskatzen dugu izarren osasunagatik. Bere herrian eskolaratua izateko duen eskubideagatik. Indarkeria sexistaren biktima delako gizatasunagatik. Eta azken finean giza eskubideak bermatu besterik eskatzen ez dugulako. Beharrezkoa delako izar gurekin egotea, beharrezkoa delako Sara izarrekin hemen egotea. Mikel, zu izan zara, hitza hartu duena, zer izan da gaur azpimarratu nahi izan duzuen mezua? Bueno, azpimarratu izan nahi duguna da, izar ja bigarren urtea gurekin egon behar zuela, lehen urtean ezan posible izan, martxoan etorri behartzun gure gana eta aitaren erasoa jaso zuen, eta bueno, dena hankaz gera gelditu zen, eta orduan aurten pentsatzen genuen irailean gurekin izango genula, baina ez badirudi, garaiz gauden arren, badirudi ez degula gurekin izango. Sara izarrekin ikastolara da, zuzen ere igande honetako deialdia, horixe gaur irakasle ugarik bat egindako agerraldi honetan, luzatu duten deialdia, datorren igande honetarako, eguardeko ordu bat aterdietan, Donostiako bulebarretik bertatik abiatuko den manifestazio deialdia zuzen ere. Datorren ikasturte honetan, Izar eta Sara Intxaurrondoko ikastolan, etxean eta Euskal Herrian nahi ditugulako. Irailaren 3an igandearekin, eguerdiko ordu bat erdietan, zatozte denok Donostiako kalejirara. Bai? Bilboko aste nagusiaren barnean egindako manifestazioan, orain gutxi kartzelan hildako Kepa Deloio gogora ekarri dute kalera dinamikakoek, eta sakabanaketaren zein estatuaren espetxe politikaren erruz, kartzelan hiltzen den azken presoa izan dadila eskatu dute. Horrez gain, Gotzon Amaro bozeramailearen arabera, Euskal presoen kolektiboak pausoak eman ditu etxean lehenbailen egoteko, eta horrek pauso berriak eskatzen ditu. Deialdi bat egin nahi du, deialdi irmo bat, antolautako euskal gizarteari, eragile politikoei, eragile sozialei, guztion artean, mahai baten inguruan jesartzeko eta bide horri bat adosteko presoen aferari behingoz irtenbide bat emateko. Uste du, ezin dela normalizazio politikorik egon presoak dauden bitartean, eta guztion artean lortu behar dugu euskal preso eta idazlari guztiak lehenbailen etxera ekartzea. Arduraz jokatzea ere eskatu dute, bakea lortzeko bidea dagoelako egiteko, alderdikeriak utzi eta herriaren interesei begiratu behar zaiela. Nabarmendu dutenez, errepresaliatu politikoen afera ez baita ezker abertzalearen ardura soilik, herri honek bizi duen gatazkaren ondorio baitira euskal errepresaliatuak. Kataluniaren trantsiziorako legea aurkeztu dute gaur Junts Pelsik eta KUPek. Trantsizio juridikoko eta errepublika sortzeko legea izango da, legearen izen ofiziala. Eta urriaren bateko erreferendumean, independentziaren aldeko erabakia ateraz gero, hauteskunde konstituziogiletarainoko trantsizioa zelan egin zehaztuko du. Erreferendumean baiezkoak irabazten badu, legea aurrera atera eta prozesu konstituziogile bat hasteko konpromisoa hartzen dutela adierazi dute agerraldian. Hasiera batean adostasunik izan ez arren, azkenean ados jarri dira Junts Pelsi eta KUP. Legea erreferendumaren aurretik onartu behar da. Naiz eta ez den indarrean sartuko, galdeketa eta gerora arte. Junts Pelsik eta KUPek deialdia egin diete Kataluniako herritarrei datorren urriaren batean botoa ematera joateko. Katalunia errepublika bat izatea nahi ez duen jendea ere interpelatu dute lege honetan, erreferendumean ezezko botoa emateko aukera izan dezaten. Gaur arte ez dute trantsiziorako legearen inguruko setasunik eman nahi izan, Espainiak inpugnatzeko aukerarik izan ez ezan. Mariano Rajoy Espainiako gobernuburuak Pontevedran hitz egin zuen atzo, eta Carles Puigdemonti zuzendu zitzaion, erreferendumerako asmoak alboratzeko esanez.
Kataluniak beldurrik ez duela 4 haizeetara zabaltzeko asmoz hiriburuko kaleak jendez gainezka bete dira abuztuaren 17ko Bartzelona eta Cambrilsko atentatuen kontra. Generalitateak eta Bartzelonako udalak elkarlanean antolatu duten mobilizazioa, Nothing po ez dut beldurrik lemapean, milaka lagunek parte hartu dute, Kataluniako plazan atentatua gertatu zen tokitik metro gutxira amaituko den mobilizazioan. Nei babesa eman dieten elkarteek, Ramblako bizilagunek, hiritarrek eta segurtasun indarreko 75 ordezkarik biratu dute gaurko manifestazioa eta horien atzetik kokatu dira irakunde desberdinetako ordezkariak. Tartean, adibidez, Carles Puigdemont, Generalitateko presidentea, Ada Colau, Bartzelonako alkatesa, Felipe Seigarrena edo Mariano Rajoy bera. Iruñeko alkateak Joseba Asironek salestarren proiektua moldatzeko eskatu dio Nafarroako gobernuari. Joan den ostiralean egindako agerraldian adierazi zuen, hiriaren etorkizuna interes ekonomikoen gainetik jarri behar dela eta plana zentzugabekeria dela. 2011an piztu zen polemika salestarrek eta Nafarroako gobernuak sinatutako itunaren ondorioz. Kongregazio erlijioso horrek lanbide heziketako zentroa dauka Iruñeko erdiguneko Aralarkalean eta urte hartan ikastetxe berri bat eraikitzeko konpromiso hartu zuen Yolanda Bartzinaren gobernuak. Trukean Aralarkaleko orubean hainbat etxebizitza eraikitzeko plana ondu zuten, 400 etxebizitza zehazki, 18 solairu arteko 4 etxe horratz, hotel bat eta 3000 metro kuadroko eraikin publiko bat eraikitzea baimendu zuten. Kolpetik aberasteko proiektuen kulturan txartatuta dago plana, Asironek salatu zuenez. Zentzugabekeria izugarria da Iruñeko alkatearen iritziz, kongregazio erlijioso baten eta etxegintza enpresen interes ekonomikoei erantzuten dielako. Gainera, agerraldian errandakoaren arabera, ez du bat egiten itun programatikoarekin eta Aitzineko erregimenaren aldeko alderdiek soilik babesten dute politikoki. Prozesua geldierazteko eta proiektua moldatzeko eskatu dio Iruñeko alkate Joseba Asironek Uxue Barkosen gobernuari. Azaldu zuenez, ez du Aitzineko agintariek utzitako karamelu pozoitua irentsi nahi. Zehazki salestarren udalez gaindiko plana atzera botatzea ez, horretan oinarritutako hirigintza plan berezia moldatzea proposatu du Iruñako udalak. Auziak eztabaida piztu du laukoaren barruan, izan ere proiektua Aitzinera eramateko erabaki hartu zuen Miguel Laparra lehendakariordeak abuztuaren hasieran. Laparraren eta Geroabaiko zenbait eledunen irudiko, ez dago bertze aukerarik udalez gaindiko plana atzera botatzeak kalte ordain handiak pagatzea ekarriko lukeelako. Geroabaiko har baten bidez Iruñeko alkateari egotzi dio itxaropen falsuak biztea, prozesua ezin omendatan gelditu edo moldatu. Gobernuak maniobratzeko aukera eskasa duela gaineratu du koalizioak. Haratako Asironek adierazi zuen proiektua moldatuko balitz, dagozkion diru sarrerak murrizteko prest egonen litzatekeela udala. Zabalguneko bizilagunei kasu emateko ere eskatu zuen hortziraleko agerraldian. UPNek berriz, plana eginen dela ziurta dezala esegitu dio Barkosi eta haren agerraldia eskatuko du parlamentua. Hasi da berreskuratzen iaz Nafarroako erdialdeko sutean erretako eremua. Urtarrilean hasi ziren izandako kalte handienen aurre egiteko lanak. Oraindik lanean jarraitzea beharrezkoa bada ere, premiazko beharrak uztailan bukatu ziren. Nafarroako gobernuko ingurumeneko arduradunak eta suhiltzaileek ostegunean bisitatu zuten sutea gertatu zen zonaldea Tafaia inguruan. Ingurumen eta lurralde antolamenduko zuzendaria den Eba Garziak adierazi zuenez, iaztik jarraipen oso hurbila egin dute teknikariek. Erretako mendi eremuak hilabeteetan zehar izan duen bilakaera modu zuzen eta zorrotzean ikertu egin dute, eta eremuak izan duen erantzunarekin oso pozik daudela esan du.
Kiskali egin zen zonaldearen zatirik handiena, 80% inguru, modu naturalean etorri da bere onera. Izan ere, bizirik iraun zuen vegetazioaren kimuek prozesuak bere kabuz aurrera joatea ahalbidetu egin dute. Hala ere, hainbat landa zati erregin ziren eta bakoitzak bere erritmo propioa jarraitzen du lehen eratzerako bidean. Hori dela eta, gizakiaren esku hartzea ere beharrezkoa izan da prozesuan. Oraingoz, 63.500 landare landatu egin dira kaltetutako lurraldeetan. 70 hektarea guztira. Iazko abuztu amaieran piztu zen sutea Nafarroako erdialdean AP15 errepidearen ondoan. Ikertzaileek jakitera eman zutenez, Tafaia parean errepidetik botatako zigarro batek sortarazi zuen piztea. Azkar hedatu zen eta Tafaiaz gain, Puiu, Añorbe, Artasoa, Barasoain eta Gariñoaineraino hurbildu egin zen. Nafarroan azken 30 urteotan izandako sute handiena izan zen, 2.300 hektarea baino gehiago erre egin baitziren. Joan den ostegunean hil zuen Sofia Tato 42 urtekoa ustez senarrak eta poliziak genero indarkeriatzat jo du hilketa. Arroyo de la Luz herrian bizi zen, duela 15 urte hara joan da, Cáceresen beraz, eta hango herritarrak eta ordezkari politikoak ere mobilizatu dira hilketaren aurka. Jaioterrian, Bilabona Masan berriz, protesta egin zuten ostiralean, lehenik mugimendu feministak deituta manifestazioa eta ondoren elkarretaratzea plazan. Herritar mordoak egin zuen bat eta erakundetako ordezkariak ere izan ziren bertan. Udalak 2 dolu egun ezarriak ditu eta Maite Izagirre alkateak tristura agertu du hilketagatik. Bilamonatarra sentitzen dugu, txikitatik ezaguna eta egia esan genak nahiko txundituta eta harrituta eta triste geratu gara. Emakundeko zuzendari Izaskun Landaitak bere aldetik indarkeria egiturazko arazoa dela nabarmendu du. Esan beharra dago arazo estruktural baten aurrean gaudela, egiturazko arazo baten aurrean, eta emakumeen kontrako indarkeria berdintasun ezaren ezaugarririk latzena eta gogorrena dela. Guardia Zibila hilketa ikertzen ari da oraindik, Tatoren bikotekidea atxilotuta dago, ospitalean labankadaz izandako zauriengatik eta gogoratu behar da Tato bera labankadaz eraila izan zela. Osakidetzan indartu egingo dituzte lehen mailako arretan eta larrialdi zerbitzuetan genero indarkeria kasuak hautemateko baliabideak baita biktimen seme-alabei ematen zaizkien zerbitzuak ere. Datorren urte hasieran jarriko dute protokolo berria martxan, Jon Darpon Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuak adierazi duenez. Emakundarekin batera ari dira protokoloa berritzeko lanetan. Orain arte, osasun langileen zeregin nagusia zen indarkeria matxistaren susmoak epaitegiei helaraztea. Protokolo berriarekin ordea, beste zeregin bat ere izango dute langileek, salaketa jartzera animatuko dituzte biktimak. Horrez gain, emakumeak baimena emango balu, historia klinikoan agertuko litzateke zer gertatu zaion, eta gainera biktimak seme-alaba adingabeak baditu, egoeraren berri emango diete haurren pediatrei ere. Egun martxan dagoen programak zaindu izena du eta helburu nagusia da espontaneoki indarkeria matxistaren zantzuak adierazten ez dituzten emakumeen kasuak hautematea. Lehenago ere ari da Osakidetza indarkeria matxista kasuak atzematen, 2015ean jasotako datuen arabera, genero indarkeriari aurre egiteko martxan dauden protokoloen bidez, tratu txarren 761 kasu hauteman zituzten Osakidetzako langileek. Hoietatik 386 larrialdi zerbitzuen bidez atzeman zituzten eta gainerako 375 kasuak lehen mailako arretaren bidez. Juan Arribasek gaur entregatu dizkio haurrak Guardia Zibilari. Iragan astean behin-behineko askatasuna lortu zuen hilabete batez epaiaren agindua bete gabe eman ostean. Hala ere, Granadako epaitegiak gaur arratsaldeko 5 deitua zuen Ribas haurrak entregatzera. Hori zuen epemuga.
Epaitegiek Granadako emakumearen aurka adingabekoen lapurreta eta justiziarekiko desobedientzia kasua ikertzen ari zuten. Erabaki hau hartzeko epaiak berretsi zuen epai mugiezinetan oinarritzen zela eta Arribasek aurrak entregatzen ez bazituen haren aurka erresalbuzko neurriak hartuko zituela. Arribasek gaur epai agindua bete badu ere epaiak aurrera jarraituko du. Asteazkenean Granadako Maracena herriko emakumearen udal zentruko epai aholkularia eta psikologoa deklaratzera deituak baitaude. Evidentemente ni la de Juana es vulnerar ninguna ley. Ostegunean aldiz, lehen eta bigarren mailako senidek deklaratu beharko dute Ribasi leporatzen zaizkion aurren lapurreta kasuan esku hartzea izan dutelakoan. Cagliarin Italian justiziak aurrak zaindu beharko ditu. Hala ebatzi baitzuten epaitegiek aita 2009an genero indarkeriagatik kondenatu baitzuten. Asteburu gazi gozoa izan da euskal futbol taldeentzat. Eibar eta Atletiken arteko derbia lehoiek eraman dute patrikara, azken urteetan jada klasikoa bihurtu den eta lehiakortasun handiz jokatzen den partidan. Utxeta bat amaitu da Zigandaren lehen garaipena Santander Ligan eta Atletiken denboraldi hasiera honenetarikoa berdintzen du. Howard Kendall entrenatzaile zen 1997ko Atletikean. Gola Adurizek sartu du 39. minutuan. Williamsen erdiraketa bikaina aprobetxatuz eta baloia ate barrura bidaliz. Eibarrek ordea eraginkortasun falta izan du, parte honean Kepa Arrizabalagaren geldiketengatik. Zigandak 11 gaztea jarri du ipuruan, arestian Bilbao Atletiken berarekin egondako jokalariak zelairatuz. Errealak bere partez 3-0 irabazi dio Villarreali eta ligako 2 partidetatik 2 irabazi egin ditu. Xabi Prietok Errealaren elastikoarekin 5. partida izan da eta gol batekin borobildu du Donostiarrak. Gol guztiak lehen zatian izan dira. William Josek egin du lehenengoa korner baten ostean. Bigarrena esan bezala Xabi Prietok egin du eta 3. Juan Mirena izan da baloia atezainaren gainetik loratuz. Bigarren garaipen honek Errealaren sentsazionak baieztatzen ditu eta ilusioz betetako denboraldia aurre ikusten da. Momentuz, sailkapeneko lehen postuan aurkitzen dira Eusebioren mutila. Alabesek ordea huts eta 2 galdu egin du Bartzelonaren aurka bere zaleen aurrean. Messiren logikak 2 gol eginez partida Bartzelonaren alde jarri du. Eratxe prozesuan dagoen Bartzelona bere irudi honenatik urrun mende hartu dio Alabesi bere biziko meriturik gabe. Gasteiztarrek lana daukate oraindik, pasa den urteko eta orain arabatikat dauden jokalari indartsuenen itzalak argitzeko. Osasunak ere larun bat txarra izan du Kultural Leonesaren aurka 2-1 galduz. Gorritxoek markagailuan aurretik jarri dira Roberto Torresen gol batekin, baina partidaren azken txanpan 82 eta 80 minutuetan Kulturalekoek 2 gol sartu dituzte eta puntuak Leonen geratu dira. Aurten ere Atletikeko neskak atera dira Euskal Herriko txapeldun. Derbietako puntuak batu ondoren, Erreala eta Atletik atera ziren finalista Euskal Herriko koparako. Liga prestatzeko aukera bikaina izan dute 2 taldeek txapelketa honetan. Joseba Agirreren neskek 3-0 sartu zuten garaipen nabarmen bat lortuz. Golak Garazi, Nekane eta Erika Vázquezen eskutik heldu ziren. Orain, ligara begiratzea tokatzen zaie 2 taldeei asteburu honetan hasiko baita. Zuri-gorriek Badajozen hasiko dute txapelketa Santa Teresaren aurka eta txuri-urdinek aldiz etxean abiatuko dute Valentziaren aurka. Kontxako bandera bertan delarik ligako estropadak ere bertan dira. Azkena Bermeotarren Bou Bizkaiak irabazi zuen Boiroko uretan. Nagusitasun osoz irabazi zuen trainera Bermeotarrak eta sailkapenean Hondarribiarekiko abantaila mantentzen dute. Gipuzkoarrek 175 puntu izanik eta Bermeokoek 178. Kaiku izan zen 3. Boiron.
Urdaibaileko Enontzitik 12 segundora eta laugarren Zierbena. Bestalde, emakumezkoen Gipuzkoako liga asteburu honetan bukatu da Pasai Donibanen eta Euskotren liga pasa den astean bukatu zen Zarautzeko Uretan. San Juan atera da Garaile bietan eta Ibaika izan da bigarren bi ligetan. Emakumezkoak ere Kontxako banderaren zain daude. Bi sailkapenetako emaitzak ikusi ondoren borroka estua mantentzen baita eta banderak ez baitu jabe posible argirik.